Beno bada, honaino elkarrizketa duten eskena gelduen muntaiari buruz esan behar genuena. Ondoren, ikusitakoa berriro ikusiko dugu, baina modu laburrean, eta filmen grabazioetan erabili ohi diren kontzeptu batzuk komentatuko ditugu. Eskena bat hasteko, eskena hori non garatzen den, zein pertsonaiek parte hartzen duten, eta zein den euren kokapena erakutsiko digun plano batez hasiko gara. Hori guztia erakusten duen planoari, egoeraren planoa deritzo. Irudiei aberastasuna eransteko aukera dramatiko guztiak erabiliko ditugu. Horrela, txertatzeko planoak eta mozteko planoak sartuko ditugu, eskenan erakusten den ekintza dramatikoa jasotzen duen plano orokorraren barruan. Beste aukera bat da, zenbakien kontrastea erabiltzea. Interesgune berri batez balia gaitezke, ekintzaren ardatzaren beste aldera igarotzeko, ikuslea nahastu gabe. Batzuetan, nahi eta nahi ez, eskena informatibo luze bat grabatu beharra izango dugu, eta badakigu, astun samarra gerta daitekeela. Baina muntaia arintzeko denbora erreala konprimi dezakegu. Horretarako, eskenaren unerik interesgarrienak eta intentsitate handiena dutenak erakutsiko ditugu eta besteak baztertuko. Hori bai, kontuan eduki behar ditugu kontakizunaren jarraipena eta grabatutako irudiak. Hauxe izan da dena gaurkoz, hurrengo bideoan elkar ikusiko dugu, ordura arte aio. Ez ahaztu, elkarrizketak esaterakoan esaldiak ohi baino heren bat bizkorrago esan behar direla. Orain bai, aio.